Nere sorlekuko ingurunea da hau. Erreka biziak, baserri ikusgarriak, pagolizarren itzala, bertsolarien kantua. Bai, Bortzirietara ailegatu naiz. Joan zineten Ameriketara hartzain, Ternuara bakailoetara, Frantziara neskame, Alpetara naiz Pirinioetara mendimutil. Dagoeneko etzarete erreka bazterrera etortzen bokata egitera, ola eta errotetara lanera. Baina bizi-bizirik ikusten zaituztet. Eta jakina, arnastu egiten dut euskara hemengo bazterretan. Hori zuei esker da. Debeku eta oztopoen gainetik, euskarari belaunaldiz belaunaldi eusteko kemena izan baituzue. Ni nor naizen? Bortzirietako amuarraina naiz. Baina amuarrain berezia. Ur geza honetan sumatzen dut sortu nintzeneko errekaren lurrina. Bidasoan beti, kantauri itsasora joateko grinak bultzatuta alde egin nuen. Jendeak, izokinei begira, ez gaitu kontuan hartzen, baina itsas amuarrainok milaka urtetan egin dugu ibilbide berbera errekan barna. Bortz hiri, bortzak desberdin. Herri bakoitzean bere berezitasunekin, baina bertako soinu banda da euskara. Bortziriak eta bortziritarrak. Bakoitzak bere ezaugarri eta izateko moduekin. Aranztarrak harrikalari, iantziarrak jakintsuak, esakarrak mozkorrak, etxelartarrak enbidiosuk, eta beratarrak orgullosuk. Txartarrak beste erran, txartxure baldimada baino gorrista. Aranztarrak txotean eta iup. Iantziarrak San Juan Xarrari eskatu eta minguziek sendatu. Eta lesakarrak berriz, atoste, balkoite begire goiterat. Eta beratarrak berriz, atoste kafesni imanen dezeuko. Torrengatik arratzate, hori beratar matek. Itzuli naiz sorlekura. Ara, banekien hause izanen zela Bortzirietako lehenbiziko herria. Bera. Zia errekatik ailegatu naiz Altzateko plaza honetara. Gazte denboran Xantel errekatik ere sartu nintzen. Eta zubietatik ikusi izan zaituztet pasatzen. Zubiek bakarrik ez, etxeek ere garrantzi berezia dute beran. Y en Vera había siempre allí gente bien, que eran los de Larumbe, Picabea Larumbe. Luego otra casa que era, le llamábamos Portula, y luego tenías los de Larrache, los Serrandoneas. Luego también estaban Gallano, Chorrut. Horiek etxeak, eta etxez etxe, eltzaur bila umeak. Antiguamente era solo pues castañas, nueces, avellanas, alguna mandarina, y ahora ya pues es de todo, chucherías y de todo. Entonces se va recorriendo distintas zonas del pueblo y se termina en Alzate. Oraingo aurrek ordea, litxarreriak noiz nahi lortzen dituzte, dendara joan eta ordainduta. Bai, dena aldatu da. Batez ere lanbideak eta trena, Bidasoako trenura. Zenbait gizonabil espazira denil, batxoratu laikek munduan balabil. Tren eta tranbe eta automobil, itza berriz nola nahi alambrian dabil. Lehengo bidez gezurran besterik ez dabil. Gabarrak Montoiaraino ailegatzen ziren mea bila. Burniolak, funbera, ikatza, idorreko fruituak ziren,
baina itsasoko lanak eta itsas gaindikoak bereziki markatu du beratarren izaera. Arrantzara, mendiko lanetara eta Ameriketara hartzai mutila unitz joan zen bertatik. Hango bizi gora da. Eta gainerakun behar duzu egon, beti zerantza lanaga kontinu zuri eta pendiente zure animaliak. Esan ditutzu, mendian izatzen genituen 2.500 hasta 2.700 cabezas. Bilagun, bat izanen da hartzaile gotxeko eta bestia behar du kozinatu. Gutxinean 16 ordu hitz ginen, eta igual 18 ordu kanpoan, ez da dena kontatuz, eta eskola tarpana gogorreten da, hainbeste orduz, Arraia etortzen zelikan, no había horas, hasta 30 horas, sin dormir. Muturka erortzen zela, aguanta motel. Joseko. Eta emakumeak, neskame, Frantzia alderat. Dontzella eta grabo da pasuen itxekandriek bere txuferra. Eta uraretza zuluzte, con gorra de platota. Zuk ez dakizu nora joan zaren arat. Eta lehemezien agiz galdua galizen zera, ez dakizu nola ibilin, ez dakizu nola metrun martxatu, ez dakizu nola biharren. Agiz erraxea mendiken ikustia bai Paris. Zu izizaren kailura izautuko zu bino gainorakoa, handik ateitzen balimo zera gero haunizten galtu zera, eta batez ere, ez badakizu bat ere frantzesez. Eta kontrabandua dela eta erraten badizuegu 10 bat sugeak bezala ibili zela iratzen artean? Horretzen ez, urantzinen, eta ni ondotik, eta errantzinen, nik pasatzen dutenien muga, eta joan nahi zenien zuatei, detorri, arrepoko txolanan. Ni eteri nitzen ura joan zenien minon, ura espaitzen behar zentuk irarietua, eta ni zizkuizen tura maleten bordan. Binen ez zitenen arrautu ama, eta nire neunez, pinelak intzuten, gura ama iratzuken maleteneko bordan, sartu errestak iratzetartian, eta iratzukereko betxeko bordarata izen, hor baita, montxezen arren, bordortara, eta nahi zuten ikusi, binez bai zuten ikusten, ez iratzepia errestaka gura ama, salbatu zuen. Eta nola ez, lanak markatzen du bizimodua. Egun arruntetako lanak beti izan du bestetan isla. Kontrakoa egiten bada ere. Inudiak eta hartzaiak ibiltzen ziren erreinez erreintzazaz. Bino mutilak neskaz jantzia, Dena mutilak, batzuk neskak eta bertzeak mutilak. Orduan ala zehaz. Gainera, orduan kuadril txikia ikusten, foto argazki, bizpailu argazki ikusketu duen bat eta... Bestetan trebeak dira berakoak, baita sukaldean ere. En los pueblos había en muchas casas, había casas en las que tenían caseríos y casas que tenían unos hornos para hacer el pan. Y en los pueblos pequeños amasaban el pan en casa y llevaban el horno al horno a hacer el pan. Egiteko masa, hombre, pues irina, ura, gatza, nik hartu irinaren erosten diot hori irina bizko bat. Egiten duzun masa hori, eta gero ura, zabaldu. Eta oain egiten dut txapan, kozina, egurrazko zua. Baina ben, baiten, direkitzen duzu, eta sartzen aldizu barrenian txinkarra, txorizo, txokolte, membrillo, gazna, netzat, obenada gazna. Egiten da mezkla bat tipulakin, garresilakin, tripa hori egosilakin, arroltziakin, eta horrekin, egiten dire txuri beltxak. Txuri beltxak egiten dire txuriak, pero beltxak dire odola. Odolak entzen zaio eta urare egosi egiten da, klar. Nik nola egiten duten? Iparazen dut tipula. Tipula zatitu, pixkoa presizen denean, odola zatitu, odola egiten da masa bat egina, klar ez.
Errekatik sumatzen nuen sukalde haietako lurrina. Bereziak dira hemengo xuribeltxak egitan. Ni jabetzen nintzen zuen sutondoko doaiez, baina ez nintzen bakarra. Lamixenen bizi zirenek ere bazekiten hori. Lamixeneko errekatu izena, Portulko behitxiko den errekorrek, Lamixeneko errekatu. Zagei Portulan izaten zela lamiak erraten zuten. Batzuk erraten zuten arrautzi bizalku zirela eta bertzik ez dakizu eta hola erraten zuten. Txikiak. Txiki pila, zaten duten. Karrezko pila. Ana patienta. Zin aurrik zela. Kisurtela zen zen. San Martingo presan ikusikatu ditut beratarrak bainatzen. San Estebango elizan organoa ditzen, bentetan elkartzen, larun mendian paseatzen. Barojatarrek aukeratu zuten herria ordea, etzen nire sorlekua izan, ez. Segituko dut aitzinerat, bidaso hartu eta gotxi nuaie. Onin errekaren emariak gusto berezia ematen dio bidasoari. Buru altxatu eta 7 mende ezberdinetan eraikitako etxeak ditut begien parean. Zabaleta Dorrea, Mikelenea, Gilemonea, Txampalenea, Iparragirrea, Alondegia eta izenik ez duen bertze hau. Onin errekaren ertzetan horrela sinatu zuten konponbidearen hitzarmena. Dantzan. Dantza omen zen herri bat, herri bat, bi pusketan. Legarauzua eta Piku Zelaia zen azunat. Piku Zelaia zen plaza oen denat li hori eta buru harre beresten zuen. Oningo buronek beresten zuen bi hauzu horiek. Baina, bi hauzu gomentzen elkarrekin arronga izki. Zinen txingon pentsa. Piku Zelaiko eta legarauzuko fuera, bi hauzu horiek. Ako, Lesaka musika da. Urte guzian zehar notak dabiltza airean. Abes batza, txistua, soinua eta nola ez. Bertako banda. Eta garai hartako soinu bandari, fabrikako zarata ere gehitu behartzaio. Fabrika hau gartzon batek hemen lurra terrenutzien debalde. Pagatzuten miseri bat. Eta intzun kriston terrenun jabe. Eta Gipuzko nola terrenu garesti zen. Pues bueno, etzen soera pensatu eta etortzen hona. Gare fabrika formatu zuen, eta dena intzunen saldu zuen fabrika. Alto Sornes, eta gero Alto Sornes saldu zien bertzi, eta baino mendire txinu, ez da egin norkero ziuten noan.
Altzairu fabrikatik aterita, bertsolarien fabrika. Egun agerikoak dira bertso eskolaren fruituak, baina garai batean, eskolarik gabe ere berezkoa zuten lesakarrek bertsoa. Beti gure hizkuntzarekin jostetan, sortu eta sortu. Hau anai guatza baten, bortza izpa bertze guatzen, atxatama bertze guatzen, eta beti mehi esnauneko gene jako. Hora, ategaiku idekita. Espazionarek guri bota antzen joz pusatuko. Anari ziren, kanpon, bersu gudo, zer bat ere, zer egin nintzen hon. Nare guro botazioiko zandikan, ategaiku atia ideki, eta botazion bersua. Zemata izpa batzen, guatzo baten, zemata nahi bertze guatzen zagotzen, eta atxatama bertzen, eta beti mehi esnauneko gene jako. Onta bersu. Eta treitzo bezoan nik hemen sortzi urte, ekin ahitzikontuen behi botanion bersua. Hiru beso, arantzai zelastin. Gipuzkoan zama zinen, beso egonotek zi, naparro. Odoz baitzen hemen frankista, baitzen herrien elkatu txarot hori urte izion. Arek askizun batek erratia hola besotan egiten nela, horrengo honen munta. Kagarra izetak marduru balbo, goberno dile matintzion parte eta arek handiga mardura. Oso saio bikaina, ez da izango baina, eskatzen dizutet arren, gure akatsak barkatzeko gai, izan zaitia azparnen. Bortzirietako feriak hemen izaten ziren. Eta halaxe dira oraindik ere. Bai, kanpokuntza dentin bai. Egurri aldeko torri terriei mezkaltzen zuten eta igantzi tarantza eta beratik eta jendik tortzen zen feri bigarren egun. Uztailean zuri-gorria da herria, eta inauterietan koloretakoa. Lehenago